Alex Txikon eta bere espedizioiak lehengo bidar Manaslu mendizen gailurrera negu betian heltzia lortu dabe. Aurreskolako patizuan aterpia ipintzeko lanak egin dira eta jolastokiza barriztu da. Lekitxoko arrezia balizuan ipiniko daben azterketa arkeologikoa bideratuko dau udalak. Antzori zeluntzeta eta sumatzeta San Inazio eremuen parte hartze prozesuak herritarren 81 ekarpen batu dabez. Asteburua giro lasaizagaz hasiko dugu, domekatik aurrera aldaketia dator. Alex Txikon eta espedizioko zazpikidiak Manaslu mendizen tontorrera heltzia lortu dabe. Munduko 8. mendirik altuena da, 8.163 metroko altueria dauko, eta lehengo bidar neguan eta oxigeno artifizialen laguntzarik barik gailurra gainditzia lortu dau Alex Txikonek. Bere karrerako esperientziak gogorrenetakoa izan dela azaldu dau, eta ez darritzekoa, kontuan izan da 0 azpitik 45 graduko temperaturiaz gain aixe bolada handizak beukida bezala. Eneko Garamendi lekitxarra be espedizioien parte izan da eta une oso unkigarriak izan dirazela azaldu gaitxo. Beti enekori esker eta zegoen laguni esker benetan beti lekitio maite dugula, seguri esker. Eskerrik asko lekitiko berriari jaso dugun babesagatik azkenen urte hauetan. Momentu gogorretan eta momentu honetan orain bezala gozo hauetan. Beraz hori, eskerrik asko nire partez, bihotzez, eta baitare zeuri eskainita. Eta bai, eskerrik asko dan hori, milaka edo ehundaka mezu, zorion mezuak jasotzen ari gara eta benetan unkituta gaude edo ni behintzat askotan unkituna segunero, ze telefonoa bero daukot zuen mezuak irakurtzen, hasi que eskerrik asko eta laizer ikusiko gara. Apa lekitio, apa izuntza! Urte barrizagaz batera aurreskolako erabiltzaileak estalki barriza topadabe jolastokizan. Eguraldi txarreko egunetan, aurrak jolas eremuan egon alizateko karpia ipini da, eraikinen onduan kokatzen den aterpe bat eskainitza. Horrez gain, zorua konpondu da, eta urte erditxik gorako aurrari bideratutako jolas elementu ezberdinak biltzen dabezen egitsuria eta baitza txintxaun barrizabe ipini dira. Lanak gabonetako oporretan ziar egin dira aurreskolako zerbitzuari inolako eraginik ezeitzeko. Eindako lanari esker, amendik aurrera aurrak euri egunetan be jolastokizan egoteko aukeria eukiko dabe. Lekitxo eta bere historia hobeto ezagutzeko ezinbestekoa da bere ondaria aztertu eta balizuan ipintzia. Geure udalerrian dagoen erdiaroko arrezizak balizo historiko handiza dauko. Aurreko mendietan hiri paisaiaren zati garrantzitsua izan da, eta lotura estua dauko hiri nortasuneko sorreriagaz. Oindik arreziza zutik dago toki batzutan. 2025an Lekitxoko hiribilduen 700. urteurrena beteko da, eta hain gertaera handiza ospatzeko jardueren artean, udalak arrezizen azterketa historiko arkeologikoa eitzeko Euskal Herriko Unibertsitatea kontratatu dau. Lanen lehenengo zatean, dokumentazioa batu dabe ikerlarizak, eta 2023 eta 2024 urtietan beste 2 fasetan amaitzuko da lana. Amaieran, arrezizen testu ingurua hobeto ulertu eta balitzuan ipintzeko lagunduko daben lanen emaitzak eta memoriza aurkeztuko dira. Lekitxo bizirik dagoen herriza da eta etorkizunean izango daben bilakeria zehazteko orduan, herritarren iritzi eta proposamenak jasotzia ezinbestekoa da. Helburu horregaz, azken astietan 2 parte hartze prozesu egon dira martxan. Lelengua Antzori zeluntzeta guniari lotutakoa. Udalak Maderas Delekeitio enpresia euan lurrak eskuratzeko prozesu hasi dau, eta gune honen irabilera zehaztu baino lehen aurre proiektua herritarrari aurkeztu zake parte hartze saioak eta erakusketa bat antolatuta. Bigarrena, Sumatzeta, Otsoa Urkiza, Buenaventura Zapirain, Arbiatz, Agirre Solarte, San Inazio eta Letraukuen zati bat hartuko dabezen berrurbanizazioa izan da.
Kasu honetan be, aurre proiektua auzokideari aurkeztu jake, egin nahi dirazen lanen proposamena erakutzi eta honen ekarpenak jasota. Guztira, 81 ekarpen jaso dira eta honek kontuan hartuko dira proiektuak lantzerako orduan. Urtarrilen 16 arte ekarpenak eitzeko aukeria egongo da Antzoriz abildua lekeitio.eus eta Sumatzeta San Ignacio abildua lekeitio.eus elbidietara iratzitza. Vaya pocilga. Señora Harris, no sé qué es lo que haría sin usted. Cinema, el viaje a París de la señora Harris. 50ko hamarkadan, Londresen Manville izeneko emakume garbitzaile bat Dior etxeko soineko batez maiteminduko da, eta berak halakuxe bat eskuratu behar duela erabaki. Como usted. Vamos, chicas, seguidme. Hoy hay una mujer nueva, una mujer moderna. Creía que ya era tarde, pero ahora no estoy tan segura. Lekitxon bizi, Errezan erosi? danok irabazi. Gaur ostarte zabalak agertu dira eta eguraldi lasaiza eduki dugu. Bilargoizian behodei desente agertuko dira eta euri pixka batein leike. Arratzaldian odeizak gitxitzera egingo dabe, ostartiak gaienduko dira eta girua argizaua izango da. Zapatuan, hego-mendebaldeko haizia ibiliko da. Egunen bigarren partian injartuz jungo da eta arratzalde gaba partian traba egin leike. Hego haiziak temperaturien igoera bultzatuko dau eta maksimuak 20 gradura hurbildu leikez. Domekan haizia ipar-mendebaldera aldatu eta girua guztiz okertuko da. Haizia sakarri ibiliko da eta itsasotik hodeitzia sartu eta euriza ekarriko gaitzu. Ipar-mendebaldeko haizien eraginez, temperaturak bera egingo dabe nabarmen. Hurrengo asterako giro kaskarra eukiko dugu, astelenian euri asko espero dugu eta batez be, martitzen eta eguaztenerako espero da txarrena. Izan be, modelo meteorologikuen arabera, 7 metrorainoko olatuak eta haize bortitza espero da. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.